Gora, gora, Ausarten kluba. Samuel handiagoa eta indartsuagoa zen gelako beste guztiak baino, eta uste zuen arazo guztiak indarrez konpontzen zirela. Zerbait agindu eta baten batek ez ezaten bazion, mehatxu egiten zion ukabilarekin. Aurrezkok beldurrez Samuelen aginduak betetzen zituzten, Alanek izan ezik. Goizatan aurrak txaloka ari ziren, txaloka eta oihuka. Gora Samuel! Aupa Samuel! Samuelek besoa jaso zituen garaipenaren zenolea. Alan berriz lurrean etzanda zegoen, beldurrez, dardarraz eta Espainiako odoletan. Ez zen prest egon Samuelek ogitartekoa kentzeko, baina Samuelek bultza egin zion, gogor, eta orain bere ogitartekoa jaten ari zen bere muturren aurrean. Orduan, maisua agertu zen. Alberto. Zer gertatzen da hemen, galdetu zien denei. Ez ere ez, maisu, borroka bat, erantzun zion aur batek. Nor hasi da? Nor jo zaitu? Galdetu zion Alani, eskua emanda altxatzen laguntzeko. Alan isilik geratu zen, erantzun baten bila, zebilen. Ez zekien zer egin. Egia esaten bazuen Samuel medikatu egingo zen, eta esaten bazuen borroka. Berak hasi zuela Alberto gurasoei deituko zien, eta zigortu egingo zuten. Baina isilik geratuz gero, beste guztiek koldartzat hartuko zuten, eta maisua haserretu egingo zen, egia ez esateagatik. Beraz, Alanek arazo bat zeukan, arazo larria, eta ez zekien zer egin. Ez da ezer izan maisu, garrantzirik gabeko borroka bat, azaldu zion. Esango didazu zer egiten duzun lurrean eta Espainia apurtuta. Samuelek nahi gabe bultzatu nau, eta erori egin naiz. Maisua ez zen konforme geratu erantzunarekin, baina ez zuen besterik galdetu eta gelara bidali zituen denak. Eulisto! Kakati! Heldo guzti, karate! Gaizki sentitu zen, baina ez zuen tutik ere zan, eta gertatutakoa azten saiatu zen. Arratsaldean eskolatik atera zenean, triste eta pentsakor zioan etxerantz. Atzetik norbait zetorkibala konturatu gabe. Kaixo Alan, esan zion neskatxo batek irribarrez. Nor zara zu? Ez zaitut ezagutzen, eta nola dakizu nire izena? Denak dakite zuri buruz. Nana dut izena, erantzun zion keinu bihurri batekin. Alan begira geratu zitzaion, harrituta. Hau ez bezalako den mundu batetik nator, eta han denek ezagutzen zaituzte. Alan aho zabali zegoen, beste mundu batan ezagutzen nautela. Ez dut ulertzen, azalduko dizut nahi baduzu, esan zion neskatxoak. Bai, mesedez, aldi nago eskatu zion Alanek. Nire munduan ausarten errega deitzen dizute. Zergatik, badakizulako zure burua babesten indarra erabili gabe, eta arazoren bat daukazunean, bakez konpontzen duzulako. Alanek burua makurtu zuen, lotxatuta, esan zion Nalari. Ni ez naiz ausarta, gaur goizean gelako mutil batek jo nau, eta ez dut jakin defendatzen. Jo zaituen mutil hori koldarra da seguruenik, eta beldur delako erabiltzen du indarra. Samuel beldurtia, ez duzu ongi ezagutzen. Bai, Alan, indarra erabiltzen du ikaratu egin nahi zituztelako. Barru-barruan beldurra ematen diozutelako. Ez zuzuzten. Tira, honela begiratuz, gero agian arrazoia daukazula. Zugana etorri naiz. Hain zuzen ere, konturatu zaitezen zure barruan ausardia handia duzula. Naiz eta zuk hori ez pentsatu, gogoratu nire munduan ausarten errega deitzen dizutela. Arazoa bakez konpontza gustatzen zaizulako. Alan eta Nala hizketan joan ziren etxeraino. Ikusiko zaitut berriz, asko gustatu zait kontatu didazuna. Nalak erantzun zion. Bueno, laster, eta horixe esan eta batera desagertu egin zen. Orduan Alanek pentsatu zuen, amets bat izan zela dena, baina etxera sartzen amak galdetu zuen. Alan, nor zen neskatxo hori? Inor ere ez, ama gaur ezagutu dudan neska bat Nala du izena. Hurrengo egunean Alanek plan bat eraman zuen eskolara. Batu zituen haur batzuk.
Samuelek beti jotzen zituen, eta esan zien. Samuel bat bakarrik da, eta gu asko. Hauxe proposatzen dizuet. Gutako batekin zartzen denean, beste guztiok aurran jarriko gara, babesteko. Zer iruditzen zaizue? Ados, egurra emango diegu guztion artean. Esan zuten. Ez, hori ez, moztu zuen Alanek. Borrokarik ez. Guztio batera ikusten gaituenean ez da ausartuko gure kontra. Barruan seguru beldurrak digula. Zer iruditzen zaizue kluba sortzen badugu? Ausarten kluba, gustatzen zaizue izena? Ideia aparto iruditu zitzaienez, erabaki zuten taldearen ikurra egitea. Txamarran ipiniko zuten, bakoitzak berea. Ausartak zirela eta arazoak modu baketsuan konpondu ahal zituztela gogoratzeko. Ausarten kluba hasi egin zen. Bazkide izateak abantaila asko zituen. Orduan, Samuel apurka konturatu zen, bakarrik geratzen ari zela. Eta ez zituen berriz zirikatu. Eta ez zien alamenik eman. Alanek ez zuen sekula ahaztu, nala laguna. Oraindik ere zain dago ea berriz etortzen zaion bisitan, bere munduko gauzak kontatzeko.